Immaculada Lanbide ikastola gaurko honetan eraikin berria inauguratuko du. Azaldi guzu, nondi sortu zen behar hori eraikin berri bat egitekoa? Bueno, ja damakigu urte batzu gure zikloak loksetik loera pasa direla, horrek guri suposatu zigun ordu gehiago ziklo bakoitzak 1300 ordutik 2000 ordutara pasatzen zirela, eta aurre ikuste egin duen orain dela 3-4 bat urte ez ginela sartuko gure eraikinean. Gaina eraikin berriak harrapatu gaitu aldaketa metodologiko baten aurrean, ez? Eta ja eraikin zarra, berria da ala ere, baina guk zarra dintzen diogu ja sartu dugulako berriarekin. Aldaketa batetan gaude, paretak botatzen, espazio diafanoak bilatzen, metodologia ja gelaren itxura aldatzen ari gara, eta orduan eraikin berria ere egin dugu ja pentsatuz, sartuko dugun zikloa metodologi berrietan lan egin behar dutela eta era gela klasikoak eta ja ezabatzen hasi gara. Egun xume bat egingo dugu gure lagunekin eta gurekin konprometituak dauden pertsonekin. Tolosako udala, ikastolen elkarteko arduradunak egongo dira, Tolosaldeko zuzendari eta inguruko ikastoletako zuzendariak, eta gero noski enpresa nagusietako arduradunak. Beraien laguntza edo beraien presentzia garrantzitsua izango da zuentzat, ez? Noski baietz, beraiekin gure proiektua eta ikasle informazioa beraiekin garatzen dugulako, eta beraien laguntza eta beraien elkarlana guretzako batez bestekoa da, bai gure ikasleen formazioa edo kompetentzien garapenerako, eta noski gure helburua delako gure profesionalak sortzeak gero beraientzako baliagarriak izan daitezen, ez? Eta adibidez hemen Tolosan, Asuntzionek momentu honetan gure ikasletatik 40 bat baino gehiago ditugu bertan lanean, eta inguruko osasun zentroetan eta gizarte zentroetan gehienak gureak dira. Horrek esan nahi du, konpromiso badaukagula ere beraiekin langile kompetenteak bidaltzen. Badamakigu urte batzuk ere, 10 urteko ibilbidea egin dugu ikastola bezala, eta guretzako, gure misiorako eta gure ikurrentzako oso garrantzitsua izan da, eta baretez ere oso lagungarria ere egin dugun bultzada, nahi genuen bultzada horretan A ereduko ikastetxe bat izanik, D eredu batetara molgiltzen.